Denek bat pilota elkarteak elbarrituentzat pilota ikastaro edo klaseak martxan eman ditu astero Ioldin. Honen bitartez, bakoitza bere bizipenekin etxetik atera, kirola egin eta elkar ezagutzak indartzen dituzte parte hartzaileek. Eta gaurko saioan akats DJa ere ezagutuko dugu. Duela 4 urte sortu zen proiektua, jendea dantzarazteko xedez, horretarako musika elektronikoa eta euskal aire tradizionalak uztartzen ditu ahotsik ez duen sortzaile honek. Arratsaldeon ikus-entzuleok, baina lehenik epaitegitara jo behar dugu, izan ere atzo uztailak 14 elkarteko 5 militate kondenatu ditu Baionako epaitegiak, jarraian xehetasunak. Ez galdu. Uztailak 14 kolektiboko 5 gazte kondenatu ditu Baionako auzitegiak hainbat gertakari leporatuta. Hain zuzen, Donibane Loitzuneko higiezin agentzien kontrako erasoak, 2023an erretreten erreformaren kontrako manifestazioan segurtasun agente bat zauritu izana, eta urte bereko uztailaren 12an Hendaiako tren turistikoan margoketak egin, gitaria lurrera erorarazi eta zauritu izana egotzi die justiziak. Hori dela eta 2 militante 15 hilabeteko espetxe zigorrera kondenatu dituzte gibelapenarekin, beste 2 interes orokorreko ikastaldiak egitea eta azkenari isun bat ordaintzea galdegin diote. Horrez gain, 5 militantek hiritartasun ikastaroak burutu beharko dituzte eta datozen 3 urteetan ezingo dute Pirineo Atlantikoetan antolatutako edozein manifestazioan parte hartu. Ez gira batea dauz, ez dugu bateroi onartzen, berriz ere saiatzen dira gazteria beldurtzen, estigmatizatzen, kriminalizatzen edo zein ariketa militante, eta hori, jakin behar da ez dela hola ezer lasaituko, jendeak segituko duela bere eskubideengatik borrokatzen eta mobilizatzen. Praktika militantea mugatu nahi dute, esanez 3 urtez ezin dugula manifestazioetan parte hartu. Orduan ze parte hartuko baldin bagenu bai, sartuko gaituzte kartzelara. Orduan horrekin ez gaude batere ados. Agindutako kondenaren aurka helegitea jartzea pentsatzen ari dira. Naiz eta konfiantza handirik ez genuen epaitegi horren zuzentasunean, bai, hala ere esan behar dugu, ez genuela hori guztiz espero eta seguraski aipatu beharko da abokatuekin, baina eginen dugu helegitea eskatuko dugu. Kondenatutako gazteak babestu eta zigorra salatzeko elkarretaratzea egin dute Barda Amarnaka herritarrek Baionako herriko etxearen aintzinean. Trinketera sartu eta denak dira pilotariak. Bakoitzaren bizipenak trinketetik kanpo gelditzen dira kirola egin eta momentu gozo bat pasatzeko. Herritarren eskaera bati erantzunez denek bat elkarteak elbarrituei zuzenduriko pilota klaseak martxan eman ditu Ioldin. Parte hartzaileei kirola egitea, baina batez ere etxetik ateratzea ahalbidetzen die. Etxetik ateratzeko eta batzuek berriz pilotean hasteko, iruditzen zait elbarritu zaileik, memento batez uste duzu dena utzi behuzula eta dena galdu uzula. Hor esperantza izaten aldute berriz pilotan aitzia, modu desberdin batean, bainan esperantzaikin eta ikusten dugu ari dela. Ioldikoa den Ambros pilotan aritu da 20 urtez. Teilatutik erori eta zangoen mugikortasuna galdu zuen eta klase hauei esker kirolarekin berriz topo egin du. Erten zaten, inen duzu delta plan eta du surf eta enien ikusten enen buria baizu, du surf eta du ski eta pilota maite binien leheno eta gero bai emeki segire antrenatzen. Hemen demora pasatzen du lehenik, gero batu launake, kolpu bat eaten du eta gero atxaldia pasatzen du gola beden, etxene luze da, gu gauza hondi egiten ahal eta gero hola beden, demora pasatzen da. Eta gero sport puskat, mikiak erten du. Amros, izazu sport puskat. Inen du, eta gero guai erten dakot. Guai haseniz pilotan, untxa. Gemik 25 urte ditu eta 2 urte daramatza gurpiradun aurkian igerilekura salto egin eta istripu larria izan ondotik. Horrelako zorigaitza gertatzen zaizunean bere erranetan harremanak egitea ezinbestekoa da norbera ez isolatzeko. Hain zuzen, kirola egiteaz gain egin arteko harremanak indartzen dituzte astero.
Eken historiare ahunde desberdina da, eta iduritzen zait, ez zuten baitez bada elkar ezagutzen, baina behiek denak elkartzea hola aberatsa da. Hola harreman bat ikusi dugu piztu dela eta biziki interesgarria da. Au final, c'est surtout aussi des humains qui se retrouvent. Gemik dioenez buruarentzat garrantzitsua da hartza ez zerela elbarritu bakarra, eta zu bezalako arazoak ere jasaiten dituzten beste pertsonak daudela. Pilota klase hauetan bide batez gomendioak ematen dizkiote elkarri. Gros, mais du coup, ça permet d'échanger les astuces. Bere hitzetan oso berezia da elbarritasuna duen eta ez duen pertsonaren artean sortzen den harremana. Ez delako mugarik, ez da tristura begiradarik ere. Il n'y a pas de barrière, il n'y a pas de regard, comment dire, soit de pitié, soit d'indifférence. Parte hartzeko zalantzak dituen horri mezu bat erarazi nahi izan diote. Nik eganen nuke lehenik etortzea ikustea eta frogatzea. Gero bakoitzak bere neurrian inenda ikusten da hemen elbarritasunean badira desberdintasunak eta ezitzaileak neurria emateute bakoitzeri. Batzuk jotzeute aixe, bertziak gutiago, eta neurria ematen da. Beraz, batzuk interesaktua bari madie, etorri ioldira, aste arte atxaldetan, eta begira dezatela, ikusi, plazer hartu, entxeiatu, eta gero ikusiko da ze pasatuko den. Gemik dioenez, norberak bere burua entzun behar du, baina pilota klase hauetan parte hartzea onuragarria baizik ezin naiz da. Que bénéfique. Animatzen den orok hitzordu bat du astero arratsaldeko 3:30 Ioldiko trinketean. Duela 4 urte sortu zen akats, ahotsik gabe eta bere bisaia maskaratuaren gibelean. Zerbait berria egiteko nahia eta jendea dantzarazteko gogoa izan da proiektuaren izarrautsa. Horretarako elektronika eta euskal aireak uztartzen ditu, tradizioa eta berritasuna. Eta besteak beste proiektua sortu zenean ikasten ari zen alboka eta txalaparta doinuak protagonismo handia dute bere sorkuntzan. Argi zuen ez zuela elektronika bakarrik egin nahi, bere iritziz instrumentu bat jotzen denean zerbait indartsuagoa sortzen baita publikoa eta musikariaren artean. Gainera hemengo aireak txertatzean entzuleak Euskal Herriarekin lotura sentitzen duela pentsatzen du. Elektronikara ohitua ez dagoen publikoarengana iristeko modu bat ere badela diosku. Akatsek ez du hitz egiten, ez du abesten, musika du komunikatzeko bide, baina idatzi idazten du, euskaraz. Eta Nafarroa berean dagoen bere gordelekuan kontatu digu, maskarak bere nortasuna osotasunean azalarazten laguntzen diola. Estena gainean bakarrik zaudenean, zuregan hiltzatzen diren eta usu epaitzen gaituzten kanpoko begiradez babesten duela. Paradoxikoki, maskarak askatasuna eta bere izateko gaitasuna ematen diola. Akats izena maskara atzean gordetzen den sortzaileak bideojokoetan erabiltzen duen izen ordearen laburdura da. Eta bere erreinu txiki horretatik jendea dantzarazteko formularen bila jarraituko du Nafarroa beheretik Euskal Herri osoko jendearentzat. Geroz eta entzunagoa den musika elektronikoaren eskutik eta tradizioetan errotua, akatsen eskutik doakizue gure gaurko agurra, kantatuz eta dantzatuz eta beti egokituz, iraungo dugulako soilik. Bihar arte!
Agur!